Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Gizarte anitz bat zer den galdetuko bagenizu, zer ulertuko zenuke? Zer suposatzen du zuretzat aniztasunak? Askok migrazioarekin lotzen dute, bestek aldiz, nazio identitateari lotuta ikusten duten kontzeptua da. Definizioak ñabardura ugari izan dezaken arren, argi dago bizikidetza ezinbestekoa dela. Hausnarketa sakon baten beharrean gaudela. Erronkari erantzunez, Eusko Ikaskuntzak lekuko hartu eta Nafarroako lurraldean jarri du begirada. Bertan, egoera nola kudeatu aztertzen dabil. Julen Zabaloda, proiektuaren zuzendari zientifikoa. Azkeneko urteotan ikusi dugu Nafarroan ideia eta jarrera batzuk polarizatuta edo oso polarizatuta agertzen direla eta iruditzen zitzaigun gaia bizikidetza izan da laborategi interesgarria izan zitekela, hemen badaudelako ustez oso muturtuta dauden jarrerak eta orduan horren gainean lan egin nahi dugulako. Aniztasun horren erakusle partaideak izango dira. Nafarren kolore guztiak plazaratuz. Bai adina eta generoari daukionez, naiz hizkuntza, jatorri eta kultura askotakoak. Baita nazio atxikimendu anitzekoak. Balio gehigarria elkarrekin eta modu demokratikoan garatzean dago. Horrek ematen baitio bermea, denboran ezer sostengatua izan dadin. Demokratikoa ezinbestean bizikidetza hitz egiten badugu, ez dago beste modurik bizikidetza ulertzeko, kontuan hartu behar direlako alde guztiak, eta kontuan hartu behar da ere, non dagoen gehiengoa, non dagoen gutxiengoa, dena errespetatuta, denen interesak zainduta, baina jakinda ere populazioak zer nahi duen. Ea uste dugun identifikatu daitezkela arazoak eta puntu komunak eta hori, hori egia esan da hori da gure egitekoa ez, jakitea ea posible den, gure hipotesia da berez jendearekin hitz eginda eta modu demokratikoan gauzak planteatuta jendeak eta ikusi dugu jendea gai da alako alegina egiteko eta orduan uste dugu baietz, baina egia esan da hori da frogatu nahi dugula. Nafarroako mutur batetik bestera gainera, argazki aldatzen da zeharo. Hori dela eta, errealitate horren adierazle izan daiteken lana, Lagina 3 udalerrirekin osatu dute. Baztan, Berriozar eta Kastejon. Lagina nolabait behartuta edo emanda etorri da, denbora guztian hitz egiten delako Nafarroako 3 zona, 3 sentsibilitate, 3 paisaje eta alako gauzetaz, euskera ere 3 zonatan banatuta dago, eta guk pentsatu genuen Nafarroaz hitz egin behar bazen, 3 zona horiek nolabait ordezkatu behar zirela, ez? Orduan zergatik pentsatzen dugulako gai batzue garrantzi handiagoa edo pisu handiagoa hartuko dutela zona batzuetan eta beste batzuek bestean. Horrekin guztiarekin konparatu nahi dugu ere Nafarroa barruan nolako aniztasuna dagoen eta bere errealitate guztian jabetu nahi gara horretaz. Herritarrekin batera, Nafarroako imaginario kolektiboa, elkarri bizitzarako gatazkak eta bizikidetzarako proposamenak landu dira batetik. Beti ere, ikuspuntu inklusiboa, integratzaile eta plurala bermatuz. Bestetik, gaian eskumen zuzena izan dezaketen eragile eta adituekin elkarbizitza ahalbidetzeko gakoetan jarri da fokua. Txoli Mateoz da talde eragileko kidea eta dinamizatzailea. Bueno, kontua da Nafarroari buruz hitz egitea eta Nafarroan elkarbizitza hitz egitea eta horretarako egiten duguna da alde batetik dinamizatzaileak gai jakin batzuk planteatzen ditu eta hoien inguruan eztabaida irekia egoten da eta beste alde batetik puntu zehatz batzuk planteatzen dira edo galdera zehatz batzuk planteatzen dira eta hoien inguruan ja eurek mahaian parte hartzen dutenek eztabaidatzen dute. Dinamika horietan guztietan askotariko pertsonek parte hartzen dute. Herritarrak eta herri ordezkari edo eragileak. Batetik herritarren foroak edo foro sozialak. Orduan alde batetik lehenengo 3 herritan Elizondo, Berriozar eta Kastejonen batuko gara eta batzen ari gara herritarrekin.
genero, adin eta, en fin, ezaugarri askotatik begiratuta desberdinak direnekin, eta hoiekin eztabaidatzen dugu, eta hiru topaketa horietatik ateratzen diren ondorioak gero eztabaidatuko ditugu foro sozialetan. Foro sozial horiek osatzen dituztenak dira, nolabait herri bakoitzeko, hiru herri horietako eragile sozial edo elkartetako ordezkariak, teknikariak, udal teknikariak eta abar, nolabait herri ordezkariak direnak. Parte hartzeari dagokionean, herritarren naiz pertsona eragileen prestutasuna desberdina izaten da. Ahots batzuk bestekiko gaientzen dira. Nerea Blanco, dinamizatzailea. Orokorrean esango nuke jendeak parte hartzen ari duela, baina bai ustut somatzen dela zenbaita jentek ez dutela parte hartzen beste batzuk bezain beste, eta bai mahai bakoitzean bai kontuan hartzen ari garela zenbaita jente dominatzaile rola hartzen ari direla. Ekarpen eta talde dinamiketatik eratorritako emaitzak txosten batean bilduko dira eta abenduan izango dugu horren berri. Izan ere, aurrera eramandako lanak 2018an abiatutako gure jendea, aniztasuna eta kohesioa proiektua sakontzea baitu helburu. Etorkizunari begira beraz, oinarrizko marko partekatua proposatu eta jardunlerroak irudikatu nahi dira. Askoren artean osatzen dugun herrian, kohesioa nola bultzatu eta esparru komuna finkatzea da helburu. Izan ere, Nafarroari so egin bazaio ere, norberaren komunitate gertuenera begiratzeko unea izan daiteke. Bakoitzaren esku dagoen batasunetik, etorkizunari aurre egiteko. Eusko Ikaskuntza, geroa elkar ekin.